Haueko 11 gutxi pronostikoak hautsiz, 22 eta 10 irabazi diete Lasok eta Albisuk Altuna eta Ezkurdiari Gasteizko hogeta pilotalekuan. Binakako txapelketa nagusiko final laurdenetako ligaskako 6. jardunaldiko 4. norgehiagoka izan da gaurkoa, eta aipatu bezala garaipena Bizkar eta Gerendiengo aurrelariarentzat eta Ataungo atzelariarentzat izan da. Gogora ezagun, batetik Altunak eta Ezkurdiak galdu egin zutela aurrekoan Atano 3. pilotalekuan Artola eta Imazen aurka, eta nagusitasunez irabazi zieten Gernikako Santanapen Lasok eta Albisuk Elordi eta Zabaletari. Beraz, bibikoteak dinamika oso ezberdinetan iritsi dira gaurko norgehiagoka honetara, eta, pilotari hauek oro har kirolariak, eliteko kirolariak, fisikoki oso ongi prestatuta egoten diren pertsonak dira, eta gaurkoan alaxe erakutsi dute lehendabiziko 12 tantoetan 4 pilotariek. Haze erritmoa, baina batez ere pilotan jokatu eta luzaro jokatzeko gaitasuna. Ikeragarri jokatu dute 4 pilotariek, zaleek gozatu egin dute gaurkoan goraino beteta zen Gasteizko hogeta pilotalekua, gauza askok laguntzen zuten hori horrela izateko, batetik noski Altuna eta Lasoren modako biko horrek, bestetik datak eta bestetik pilotaleku handia dela Gasteizko hogeta, eta naiz eta batzuetan gehienetan esango du betetzea kostatzen den, gaurkoan aukerak merezi zuen, eta hasiera horretan pilotariek ez diote damurik eman zalei kantxara bertaratu izanagatik. Ikeragarria, ikusgarria izan da lehen zatia, batez ere, Laso eta Albisu saiatzen zirelako Joseba Ezkurdiari ezker orban pilotak sartzen, eta baina Josebak ongi erantzun dio hasiera horri. Jokin ere oso fin ikusi dugu, pilotari abiadura emanez, tantoak amaituz, baina 7 eta 6 joan dira, eta hortik aurrera beste partida bat izan da. Laso eta Albisu osatzen ari diren bikotea, txapelerako hautagai nagusia da une honetan, izan ere, batetik Unai Laso sekulako erritmoan jokatzen ari da aurreko kuadro horietan, eta asko asmatzen gainera, eta bestetik Jon Ander Albisu azken bolada honetako unerik gozoenean dagoela esango nuke. Izan ditu, udan aurreko binakako txapelketan, behar bada opari gehiegi eta aurkariei erraztasun gehiegi eman dizkien partidak, baina Ataungo atzelaria oso pilotaria da, urte asko daramatza profesionaletan, oraindik ere ez du txapelik, eta txapelketa honetan erakusten ari da, aurten behar bada izan daitekela euren urtean oski. Gero txapelketa oso luzea da, oraindik ere partida asko geratzen dira jokatzeko, baina momentuz behintzat erakusten ari diren jokoarekin, esango nuke, Laso eta Albisu txapelerako hautagai nagusietakoak direla, inolako zalantzari gabe. Aurkeztu zutenean alaxe ziren, baina 6 jardunaldi hauetan eta lehen itzulia amaitzeko jardunaldi bat besterik ez da falta, hori berresten ari dira inolako zalantzari gabe. Esaten ari gara baita ere, partidaz partida, noski aurrean Unai Laso edukitzeak asko laguntzen diola Jon Anderri. Behar bada beste aurrelari bat eduki izan balu, gehiago bilatuko lituzke goikolosak, gehiago ibili behar izango zukeen, gauza asko, behar bada behartuago edo jokatzera egongo zen, Ataungo atzelaria, baina Unai Lasok hainbeste laguntzen du, hainbesteko erainoko bermea ematen dio atzelariari. Albisu lasai ari dela jokatzen, eta nik uste kantxan ere gozatzen ari dela, eta hori pilotari batentzat funtsezkoa da. 12 eta 8 aurreratu dira, aipatu bezala, Joseba Ezkurdiari lehenengo 12 tanto horiek oso luzeak egin zaizkio, eta gerora ezinean ibili da, erabat, eta Jon Anderrek berriz, berdin jarraitu du lerro zuzenean, eta gainera erabateko nagusitasuna erakutsi du atzean. Edozein distantziatatik pilota kentzen ikusi dugu, horrez gain badakigu aire zen olako baliabideak dituen, eta
Joseba berriz asko behartu du, batez ere bigarren zatian esango nuke ezker horman eta pilota gehiago sartu dizkiola, eta hori esaten ari gara asterik aste Joseba Ezkurdiaren aurka funtsezkoa dela, hor baitu behar bada hankalzulorik handiena, boleaz, atzerik botez ere, ongi moldatzen da, punpairez ere, dena, atzean nahiko pixkanaka ikuste partidak aurrera joaten ari direnean Joseba horretan ere ikasten ari dela. Eta 18 eta 8 iritsi dira bigarren etenaldira, Unai ere ikusgarri jokatzen benetan, ze erritmoa sartzen dion jokoari asmatzen, eta Jokin erabat jokoz kanpo utzi dute. Eta Jokin Altuna jokoz kanpo uztea funtsezkoa da, berari irabazteko beste gauza asko ere noski ongi egin behar dira, eta horiek gaur Lasok eta Albizuk ongi baino hobeto egin dituzte, 18 eta 8 iritsi dira bigarren etenaldira, eta gero zuzenean 22 amaitu da norgehiagoka. Lehen zati oso horra ipatu dugu, baina gerora Laso eta Albizuk txapelketa osoan zehar erakusten ari diren nagusitasuna nabarmen erakutsi dute, eta behar bada bikoterik gogorrenetako baten aurka jokatu dute gaur, eta irabazi egin diete, eta nola irabazi gainera. Horrek erakusten du zenolako nagusitasunarekin ari diren, biak ala biak kantxan gozatzen ari direla, eta ikusiko du ea bolada honek bigarren itzuli horretan jarraitzen duen ala ez. Nik esango nuke, gauzak une honetan dauden bezala baietz izango dela. Eta seigarren jardunaldia amaitu da, eta une honetan Altuna eta Ezkurdia une kritikoan daude. 2 puntu besterik ez dituzte, Laso eta Albizu berriz oso une gozoan 5ekin. Gogoratu, Lasok eta Albizuk 22, Altunak eta Ezkurdiak 10 Gasteizen.